Bueno, kaixo, bizitzen arian situazioa dela eta jende askok lan egin behar du etxetikan, eserita denbora asko, ordu asko ordenagailuaren aurrean, beraz, saio hau horretarako da, da luztaketa batzuk prestatuko ditugu, bai eguna hasi baino leno eta eguna pasa ondoren, hau da, eserita, ordu asko, denbora egon ondoren, bale? Orduan, aktibatzeko hasi gogera, bai? Eserita, ordu asko pasa baino lehenago, bai? Oso motxak, bai? Ordenagailua piztu egiten da bitartean, luzatu egingo dugu pixkat, begira, besoak. Hemen, 10 segundu mantenduko dugu luzaketa eroso batean, bai? Hau da, ez du minik egiten, eroso dago, eta orain, beste 10 segundu, pixka gehiago luzatu, eta hemen mantendu pixka gehiago luzatzen, baina minik gabe, bai, hartu arnasa sudurretik, bota otikan. Bale, oso ondo, sorbalda, begira. Gora eramango dugu eta pixka atzera sorbaldak. Arnasketa gogoratu konsciente izan behar dela, bai, hartu arnasa sudurretik, bota otikan. Bale, eta orain, pixka gehiago, pixka gorago eta pixka atzerako, atzerago. Hori da, eta hemen mantendu. Bale, oso ondo. Bale, begira. Begiratuko dugu eskubialdea. Hemen mantendu, segundutxo batzuk. Baina, pixka gehiago eta hemen mantendu, beste 10 segundu. Oso ondo, beste aldera. Baina, 10 segundu. Baina, pixka gehiago luzatu, mantendu hemen. Gogoratu luzaketa hauek direla eguna hasi baino lehenago, bai? Aktibatzeko pixka, zirkulazioa ondo mugitzeko. Bale, oso ondo. Urrengoa, bai? Besoak gora, mantendu hemen. 10 segundu. Venga, gorago, pixka gorago, sorbaldak behia mantenduz, gorago eta pixka besoak atzera eramaten saiatuz, hor, luzatu, mantendu, minik sentitu gabe, gogoratu. Bale, oso ondo eta bukatzeko, bai, begira, besoak mugitu egingo ditugu pixkat, aktibatzen hasteko. Besoak, eskuak, eskumuturrak, atzak. Bale, oso ondo. Bale, ba, oso motxa, bai, ordenagailua pizten den bitartean, bai, hau da, eguna hasi baino lehenago. Ze pasatzen da, ordu asko eserita egon eta gero, bai, odola dana hanketara. Juten dela, ia dana hanketan pilatzen da, izterrak tentsatu egiten dira, bizkarra, bai, bai, orduan luzaketa hauek, ondorengo luzaketak egingo ditugunak dira zirkulazioa hobetzeko bai destentsatzeko muskuloiek, bale? Orduan, komenigarria da, bai? Hasi baino leno, luzaketakin, nola eserita egontzean denbora asko, minutu bat, bi minutu ibiltzen, bai? Etxetikan, ibili pixkat, askatuz, zutik egon, bai? Odola berriz jistea, barkatu odola berriz mugitzea ondo, gorputz guztitik, minutu bat, bi minutu ibili, orduan, ondoren, hasingo gea luzaketakin, bai? Luzaketak danak zutik egingo ditugu, begira, eskuak, hemen atzean, bizkarrean, unbarretan, sorbaldak atzera eramango dituzu pixkat, pektorala luzatzeko, bena, sorbaldak atzera pixkat eraman, hemen mantendu 10 segundu, eta orain, beste 10 segundu pixka behilo eraman atzerago, benga, hemen, mina sentitu gabe, ondo sentitu luzatzen dezula, hemen beste 10 segundu,
bale, oso ondo begira, txorkatila. Eskubiko txorkatila mugitzen hasiko zera zirkuluak egiten, zentzu batera. Eta bestera, aldatu. Oso, aldatu ezkerra. Eta aldatu beste zentzura. Bale, oso ondo. Ben, besoak. Gora, mantendu 10 segundu. Sorbaldak behian mantentzen saiatuz. Venga, pixka gorago, pixka gehiago luzatzen saiatu, hemen beste 10 segundu. Bale, oso ondo askatu, oso ondo sorbalda lehena bezala gora, eta pixka atzera, oso garrantzitsua sorbalda luzatzera, luzatzea. Beste 10 segundu gorago eta hemen mantendu, gorago eta atzerago ondo luzatzen. Venga, batez ere gora, eh? Hale, oso ondo, begira. Eskuak lepoan atzean, buruan atzean jarriko ditugu. Eta orduan gauza da eskapulak, hemen goian dazkagun ezurrak, bai? Juntatzen saiatzea, orduan. Hemen, juntatzen saiatu. Eskapulak, hemen mantendu, segundutxo batzuk luzatzen, bizkarra luzatzeko, hartu arnasa, bota otikan, venga, eta orain beste 10 segundu, gehiago, pixka gehiago luzatzen, ukondoak eraman pixka atzera bai. Bale, oso ondo begira, alde batera, lepoa. Pixka bellago. Aurrera begiratzen, bai? Aurreko paretera begiratzen. Eta orain, begira. Aurreko paretera begiratu ordez, beraka begiratuko dugu, zerbikalak ondo luzatzeko. Bale, oso ondo. Venga, askatu pixka ataldatu bestaldera. Bizkarra zuzen, saiatu beste sorbalda beraka eramaten, besoarekin beraka eramaten, bai? Pixkat gehiago, hemen beste 10 segundu. Eta orain, bera lurrera begiratuko dugu, mantendu. Bale, oso ondo begira. Eskua, eskapulen artean jarri, beste eskuarekin ukondo aldu, eta beraka eraman pixkat. Pixkat beraka eramango dugu, hemen luzatu, 10 segundu. Luzak eta erosoa lehenengoa. Ben, eta orain pixka berago. Eta hemen mantendu beste 10. Bale, oso ondo, aldatu, bestea. Ben, hemen 10 segundutxo. Mantendu. Ben, pixka gehiago. Bestea marra, hemen. Bale, oso ondo. Begira, eskuarekin ukondo aldu, baina orain aurretik. Eta ekarri barezu besoa zure gana, sorbalda luzatzeko. Deltoides, bai? Venga, pixka gehiago. Bale, oso ondo aldatu besoa. Mantendu. Venga, eta pixka gehiago.
Bale, begira eskua gerrian, begiratu, rotatu pixka bizkarrezurra alde batera. Hemen bakarrik posizio bat mantenduko dugu, eh? Hemen mantenduko dugu segundutxo batzuk. Bizkarra luzatzeko, oso ondo aldatu bestaldera. Alduenak pixka dio, eta hor beste 10 segundu mantendu, mantentzen, bai? Oso. Bale, urrengo ariketarako pareta behar dezu, bai? Paretan kontra jarri eskuak, hanka bat atzean, eta gauza da. Bikia luzatu behar dugu orduan. Pixua pixka eta aurrera eramanez, sentitu behar dezu, bikia luzatzen dezula. Hemen 10 segundu. Venga, eta berriz pixka eta aurrera goeraman, gehiago sentitu luzaketa, hor beste 10 segundu luzatzeko. Oso, beste hankatzera, venga, hemen mantendu. 10 segundu. Venga, eta berriz aurrera pixka dio. Bale, oso ondo, begira. Luzatu ditugu besoak, sorbaldak, orain, antebrazos, bai? Idazten edo egon baldin bazea, bai, kargatzen zaizkizulako behatzak eta besoan muskula hauek, bai? Orduan, errezatzen bezala jarriko gea, eta orduan, han eskuak juntu mantentzen, beraka eraman pixkat eskuak, bai, despegatu gabe eskuak. Bera, pixka beberago, hemen mantendu. Oso, no? Bale, aldatu orain gora atzak bera begira, eta gu gora kara eman behar ditugu eskuak. Mantendu hemen 10 segundu. Pixka bello. Bale, oso ondo eta ben, bukatzeko, bale, bizkarra. Artu arnasa eta bota poliki-poliki kokotxa beraka eramaten, belaunak pixka tolestuta, guztiz luzatuta mantendu gabe, artu arnasa hemen, arnasa botatzen gora. Berriz, venga, poliki-poliki borobiltzen beraka eraman, artu arnasa hemen, arnasa botatzen buelta. Ale, oso ondo, ba honekin, bukatu egin dugu luzaketak, bale? Espero gustatu izana eta beste bat arte. Agur!